landuko dugu eta bi talde egingo ditu. Bai, hartu behar dezue, liburuan dagoen 8. horria, irakurri behar dezue, eta 8. inguruko testua da, eta batzuk, izango zeate hartzaileak, eta zuek defendatuko dezuea, 8a hil egin behar da. Eta zuek izango zeate ekologista, eta defendatuko dezue 8a ez dela hil egin behar. Bai, eskatuko dizuet, gaur taldetan, euskeraz egitea denbora guztia. Bai, erronka izango da, denok euskeraz egitea denbora guztia. Gaitasuna badezue, badakite ingo dezuela, eta arazorik baldin badezue, dilagunduko dizuet. Ados? Hasi ba! Zer, zaila da? Ez da zaila lagunduko. Adibidez, zer arazo dute hartzaileek? Que se queda sin ovejas. Zer, ardibi gabe gelditzen dala? Bai, 8a jaten ditu. Bueno, eta orain eskopeta bat aukeratuko dugu. Bai, zuetako bat eskopeta izango da. Ainhoa, zu izango zea eskopeta? Bale. Etorri honera. Orain, dauzkagu ekologistak eta hartzaileak. Eta orduan, zu galdetu inbar diozu, erabaki behar duzu 8a hil, ala ez, baina hortarako beraiek argudioak eman behar dituzte. Orduan, galdetu inbar diozu hartzaileei eta ekologistei, baina galdetzeko beti galdetu behar duzu zergatik hil behar dut 8a, edo zergatik ez dut 8-rik hil behar. Ulertu dezu? Bai. Bale, hasiko gara. Ondo. Orduan, zergatik hil behar ditut 8a?